Konparaziozko perpausen dantzalekua kontakatiluz betea dago. Ez dela nahiara bezain simpatika, bestea baino itxusiagoa dela, ark beste ez dakiela, deskuidatuzkero larrutu egiten zaituzte. Konparaziozko perpausak izenak berak adierazten duen bezala, konparazioak edo erkaketak egiteko erabiltzen dira. Bai, nolakotasunen arteko aldea azpimarratzeko, Aizkorri, Anboto baino altuagoa da. Azterketa uste baino zailagoa izan da. Jupiter, Saturno baino urrutiago dago. Bai, zenbatasuna adierazteko. Nik, zuk baino diru gehiago daukat. Gaur, atzo baino jende gutxiago etorri da. Bermeon, Ondarroan baino itsasontzi gehiago ala gutxiago dago. Gogoratu, konparazioaren bi osagaiak kasu berean jartzen direla beti. Xabierri, Uneiri baino luzeagoa egin zaio hilabete hau. Amaiarekin, Nagorerekin baino gusturago bizi zen. Gehiago eta gutxiagoren aurrean jartzen den hitza mugagabean doa, kasu markarik gabe. Jende gehiago hurbildu da mendira hondartzara baino. Jokinek Mirenek baino diru gutxiago dauka. Beste batzuetan konparaziozko perpausen bitartez berdintasuna azpimarratu nahi izaten da. Bai, nolakotasuna adierazteko, burdina ez da altzairua bezain gogorra. Lehenengo diskoa bigarrena bezain ona da. Zuek etzarete uste duzuen bezain onak. Bai, zenbatasuna adierazteko. Nahi duzuen beste galdera egin diezaiokezue irakasleari. Emakumezkoek, gizonezkoek adina diru irabazi behar lukete lan berdinaren truke. Ez zen nik espero nuen beste jende joan antzerkira. Gogoratu, besteren atzean doan hitza mugagabean jartzen dela, inolako kasu markarik gabe. Gasteizen, hemen beste lagun daukat. Izen neurgaitzekin koa atzizkia erantzten zaio, eta atzeko hitza mugatuan deklinatzen da. Gaur ez du atzo besteko hotzik egiten. Nestorrek Jonek besteko indarra dauka.